Kaixo, egunon, eta eskerrik asko gaur gurekin etortzea egoteagatik. Lasarte-Oriako kultura agendaren irudi berria aurkezteko bildu gara. Eta aldi berean, proposamenez josita datorren azaroko kultur programazioa ezagutzeko emateko. Aspaldidanik, kultur saiatik lanian ari gara Lasarte-Oriako kultur proposamen eta eskaintzan aurrera pausu bat emateko. Oraingo honetan, kultura herritarekin komunikatzeko eta partekatzeko modu berri bat aurkeztu nahi izan dizuegu. Diseinu berri bat eta hileroko kultur agendaren irudi berria bat aurkeztuz. Kultura agendaren irudi berria argiagoa, modernagoa eta eskuragarriagoa da. Eta errezago kontsultatzeko pentsatuta dago. Bai paperean, bai formatu digitalean eta bai sare sozialetan ere. Agendak orain ekitaldiak bloke independentetan antolatzen dira. Eta ikono eta koloreak erabiltzen ditu, jarduera motak ez ezik. Antzerkia, musika, sinema, literatura edo familia proposamenak. Ezaugarri nagusiak ere identifikatzeko. Hala nola ordutegia, hizkuntza, eta bar. Tipografia eta formatu elebiduna ere hobetu dugu. Irakurketa errazteko eta udalaren identitate bisualarekin koherentea egiteko. Herritarrek agenda hau tresna erabilgarri eta hurbil bezala sentitzea nahi dugu. Lasarte-Oriak hilabetero eskaintzen duen guztian parte hartzera eta gozatzera animatzen zaituztegu. Irude berri honek kultura komunikatzeko modu gaurkotago bat islatzen dugu, irisgarritasuna eta argitasuna zainduz, baina definitzen gaituen izaera instituzionala galdu gabe. Eta programazio horren barruan, bereziki nabarmendu nahi dut, gure kultur egutegi itzordu maitenetako bat. Lasarte-Oriako nazioarteko akordei jaialdia, aurten, 22. edizioa duena. Ibilbide luzea duen ekitaldia da. Bertako 07 akordeoi orkestarekin batera antolatuta. Eta Lasarte-Oria akordeoiaren munduan erreferente gisa kokatzen lortu duena. Jaialdian, lehen aldiz, Bilboko eta Donostiako kontserbatorio profesionaletako ikasleek hartuko dute parte. Eta moldo duo, bikotearen emanaldi oso berezia izango da. Radu Ratuik eta Tefan Diakonuk osatzen dute bikote hori. Tradizioa eta berrikuntza uztartzen dituzten talentu handiko bi musikariak dira. Ez dut gehiago luzatu nahi. Eta oraintxe bukatuko dut, baino lehenago azpimarratu nahi nuke udalak herri ekimenak babesteko alegineak nonelako proiektuak babestu eta bultzatzen dituela. Herriko elkarte eta taldeen aleginetik, ilusiotik eta konpromisotik sortuta. Kasu honetan, 07 gure herriaren kultur bizitza aberazten dutenak. Konstantziaren, kalitate artistikoaren eta musikarekiko eta Lasarte-Oriarekiko maitasunaren adibide da 07. Besterik gabe, Idoia eta Izarekin usten zaituzte, jaialderi buruz zetasun gehiago emango dizuen. Eskerrik asko, Ainara. Berak pixka bat aurreratu du gaia, baina aipatu nahiko nuke, berak esan du bezala, 22 urte. Jaialdia 2004an, ekainaren 26an sortu zen, Lasarte-Oria udalaren eta 07 akordeoi orkestraren ekimen bateratuari esker. Orduan eta orain jarraitzen dute, helburu nagusiak hauek dira. Akordeoiaren musika ezagutaraztea, zen asko dakigu akordeoiari buruz, baina gero entzuten dugu akordeoia eta sorpresak hartzen ditugu, ez? Akordeoia oso anitza da. Maila eta jatorri desberdinetako interpreten arteko topagunea izatea, eta Lasarte-Oriaren izena bere mugetatik harago zabaltzea. Eta, bi hamarkada hauetan mundu osoko interprete oso ospetsuak ekarri dira. Gaur egun nazioarteko referentea da. Bai kalitate artistikoagatik eta noski jarraiko hortasunagatik. Nolako jaialdi asko munduan erortzen ari dira, pixkanaka.
Pandemia garaian ere igual anekdota bezala, pandemia garaian ere etzan gelditu, lortu gendu, bi talde ekartzea, bat gertuko, bueno, hemengoa, bertakoa, hemengo musikariekin osatua, eta, bueno, gertukoak ere, beste batzuk. Eta, bueno, ja, guazen 2025ko ediziora, azaroaren 15ean izango da, arratsaldeko 6:30, eta, berak esan duen bezala, gonbidatu nagusia Moldoduo izango da. Moldoduo Radu Ratoi akordeoilariak, eta Estefan Diakonuk zeharkako txirula, bueno, eta hainbat txirula jotzen ditu, osatzen dute. Biak musikari bikainak. Radu, bueno, esan nahiko nuke, akordeoilari bikaina izateaz aparte, bueno, azken urteotan, dauden lehiaketa nagusi gehiena, bueno, ia guztiak irabazten ari da. Bai klasiko mailan, bai barieten. Eta baita ere ez du jokatzen bakarrik akordeoilarien kontra, baizik eta, bueno, kontra, igual itxusia ditzen da, baina baita ere lehiaketa multiinstrumentaletan. Piano, bueno, klarinete, edozein instrumentu, eta hori oso zaila da akordeoilari batek lortzea. Bueno, eta aurtengo berrikuntza, berak ere aurreratu du pixkat, lehen aldiz, Euskariko Kontserbatorio Profesionaletako ikasleak eta irakasleak izango ditugu jaialdian, Gasteiz, Barakaldo, Leioa, Bilbo, Irun eta Donostia. Hori, esan deten bezala, denek ezin dute jo noski, zen protagonista nagusiak Moldodua dira, baina aukera emango zaie oraingoan bi ikasleei parte hartzeko, bat Donostiako Kontserbatorio Profesionalekoa eta bestea Bilbokoa. Sarrera badakizue, doakoa izango dela, baina, bueno, erreserbatu behar dirala, sarrerak. Eta bigarren berrikuntza, uste ez dezula aipatu, bigarren berrikuntza bat daukagu, hurrengo edizioan, bi zatitan egingo da. Aurrenekoa izango da, ja data daukagu, apirilaren 18an, eta bigarren zatia azaroan, oraindikan data zehaztu gabe, baina, bueno, inguru hontan izango da, segurazki 14ean edo hortikan. Eta, bueno, eskerrak eman nahi dizkiegu Lasarte Oriako udalari eta urte hauetan guztietan jaialdia posible egin duten guztiei. Zuei eta, bueno, guztiei. Eta noski, guztioi gonbidapena luzatzen dizuegu, azaroaren 15ean, arratsaldeko 6:30, Manuel Lekuona kulturetxean, musikaz betetako arratsaldeaz gozatzea. Eta, bueno, orain Ainarari hitza ematen diot, jarraitu behar dulako, beste gauzak azaltzen. Eskerrik asko. Bueno, azoaroa proposamenez beteta dator programazioa. Zinema, antzerkia, musika, literatura, jaialdiak eta publiko guztientzako jarduerak izango dira. Aipagarriak dira Goiko Gelaren kontzertu elebiduna. Goiko Gela, musika klasiko, gospel klasikoak izango dira eta bi elebidunan izango dira, inglesez eta euskeraz. Gospel kontzertu bat. Gero Lourdes Iriondo ez gara alferrik pasako filmaren proiekzioa, musika eskolako Santa Cecilia kontzertua ere bai, eta hilabete alaitasunez eta parte hartzez itxiko duen jalgune jaialdia. Herritar guztiak, gonbidatzen ditut azarako kultura agenda berria, inprimatua eta digitala, kontsultatzera eta prestatu dugun kultur eskaintza zabalaz gozatzera. Mila esker guztioi eta goza dezagun kulturaz elkarrekin. Mila esker.